ibilbide guztian zehar, eta horrekin lan egiten izu barri izan da, beti preste hundien lanerako, eta nahiz eta etxe proiektua izan, talde proiektu bat izan da, ez? Baina beti erabakiak edo talde burua beti neu izan da, eskantuen nireak izan di, eta bakarlari bai, baina lagun talde batekin, ez? Erabaki dudanean, estilo saldatzea, hasieran nahi nena bakarlari bakarrik aritu, nire hasieratak moduan, ez? Ni leheneko maketatera horretik bakarrik aritzen ditzen eta gero taldea sortu neman leheneko maketa grabatzerakoan. Eta hori, talde hori desegin egin hori, ez da egin, prinsipioz, oza, desegin nintza ez jatak gustatzen, ez? Apur bat, albo batera itxio dut arteko ibilbidea, eta era desberri batekin hartu dut hori, ez? Baina horrein konta, Iban Gurrutxaga da gitarra egin lagundekotan zuzenikoetan eta baita diskoen bebai eta beste oso desberdina da, ez? Lehen ikusi dana eta horrein egiten dut dana zuzenien oso desberdina da. Esan daiteke gaur egun zuere zarena edo behintzat izan zarena eta titular batean biltzearen nik lagunduko zaitut, etxea. Ia, bota. Zago nuke, adibidez, talde nortasuna duen bakarlaria? Bai, beti izena zola, nik hori beti ipatu dut, baina uste dut hori izen dela igual orain arte ez, iaz arte ez, gehien bat azkeneko disko bat ez behin du eskutik diskoan lan izugarria egin eban, inbertsio handia, diskoa grabatzi diru asko da, eta gero gero zuzenekoetan ezin gauzak atera ainondo ez, azken zinean lana, dirua eta ilusio asko jarrien duen, eta aurkezpeko kontzertu abokatu zirenean batean esan agartu kontzertu nik ez. Egon ginen otxailetik agustura ino disko berri-berria zanien, guztu joan duzela hiru lau kontzertu, diskoa sortzi jabete bakarri gok esan, daia ez zegoen disko nik ez. Esan, orduen, ilusioak asko galdune basan, eta ez neukan gogo askorik ez guzti horrekin jarraitzeko, ez? Eta horregatik aipatzen dut aize berri bat, eta konkista horreko kontu honekin etorriak guztiaz. Nik duela urte bete harri neukan demoraldi baterako bintzat proiektu guztita gukiko nebala, eta etxe alde batera gendituko zala. Eta, baina esan, hortik etorri da, ez? Aize berri bat guzti hau, aize berri hau, ez? Aize berri bat disko barria esan bezala, eta imaginatzen gendera Durangoko azokan ere salgai izango dena, bai zeurea eta zeurena ere, imaginatzen dut, ez da? Bai, ez nahi zelatzen. Baina hori, suerte hoko gainera plateroen ahotzeko joko dute urrengo osteguna arratzaldean, azokako azkeneko gunean eta sarrera doain, asike horri zeno da proba diskoa ofizial bizuzenean aurkezteko aukera. Non esan zu? Plateroenan edo batzenean. Plateroenan arratzaldeko zehidetan. Ba, egizu beraz, hemen dik eta, bueno, ez dakit baina, igual nire imaginazio bada, baina entzuta dut hortik zurru burro batzuk entzuta ditut, bai? Eskertuko genuke, galderaren bat edo komentarioren bat badaukazue, gero izango zuhortarako aukera, bai? Eta gainera, galdera egiten duzuenen hartan, gainera, hemen etxe eta etxe zirukka eta gutzaren diskak oparituko ditugula, zoskatuko ditugula. Beraz, eskertuko genuke, zurrumurru hori isilduko balitz, ados? Beraz, zuzenean agian, ez dakit emetik esaten diaten, zuzenean etxe ikustera joango gara.